Aste honetako poliedroan erabakitzeko eskubidea izango dugu izpide. Izan ere, gure eskuko kideak izango ditugu gurekin, eta azalduko digute oletako zelaietan egingo duten jardunaldi osoa, egun osoko ekintzak. Eta, bide batez, baliatuko dugu aukera, atzera begiratzeko, eta, urte hauetan izandako ekimen ezberdinak aletzeko. Eta gaurkoan esan bezala, gure esku aiara aldeko kideekin arituko gara, Jose Mari Gutierrez eta Kepa Barañonekin, ze ekainaren 30ean, ekainean bertan prestatutako bigarren ekintza nagusia daukagu, oletako zelaietan, eta horri buruz, eta berez erakunde honen filosofiari buruz ere arituko gara, ezta? Horrela da, goguron. Azteko, zein da ekainaren 30erako prestatu duzuen egitaragua? Abi izango da, Lagoineko zeikarren jai elkarrandia, eta egingo dugu, ia urte egin dugun bezala. Jaia hasiko da, eguerdi aldean, eta iranduko du arratsaldera arte. Erromeria baten bitartez, iraunaraziko dugu. Baina eguna hasiko da guztiz lehenago. Barain arte urtero atera dira, hainbat talde herrin ezberdinetatik, Urduñatik, Amurriotik, Artziniagatik, eta antolatu dira normalean mendi martxak. Aurten ziurtatuta dauzkago batzuk, Amurrioko menditaldeak prestatutakoak eta Artziniagakoak. Horiek gutxi gora bera, helduko dira oletako landetara, guardia aldera edo. Eta han egongo aurretik joan garenok harrera egingo dira. Eta jaia, hasikoa da. Jaia izateko, hainbat medio lortu ditugu ara joatea. Izango ditugu herri kirolak, Artziniegako bizindar herri kirola taldea joango da, erakustaldi batzuk egingo ditu hor, gero beranduago besteren bat helduko da ere, aizkolaria edo. Bitartean, eta goiz osoan zehar, dantza plaza izango dugu, Jaratik joango dira batzuk laguntzera eta jende animatzera. Amurrioko otsote bat, Amurrioko ugarte otsotea animatuko du jaia eta han egongo garen guztiak abesten jarriko zaizkigu, eta triki, txistu eta musika eta da. Herri bazkaria ere izango dugu, prestatuko dugu herri bazkaria lagunentzat, 15 euro prostatuko du, eta salmentat saldu ditugu txartelak, hainbat lekutan Amurrion, Laudion, eta gero bazkaldu ondoren jarraituko da jaia, eta ia aldugun herrien arteko sokatira lehiak, olakoak antolatzea, eta musika jarraituko du, dantza, eta bukatuko dugu arratsalde aldia. Eta berzen aldia, ez? Zera, oletara joitzen duzuela. Zenbat urte egin dituzue ospakizunekin, eta zergatik hautatu duzue zehazki puntu hori? Bukarrezko zigarri da, izan da. Eta berezia zen ere, hortxe bertan, lekuarri borra, da horrek izan dizu, gure arbasoa, aspaldi horrenetako zirela, eta gure atzaltza hori ere arantzan ziola, guk etorkizunari begira egiten dugu, baina ez du baztu behar gure erroa, gure sustraia eta gure iragana ere bai, ez? Orduan, aurrera begira, jai hau edo erromeria moduko hau
antolatu dugu, baina ez da errondorioa ez da jaia izango. Hor, aldarren ere badu zerbait. Horregatik, aldean, ondo batak egiten edo, gure esku nazionaleko lehendakari edo ordezkari nagusia Etxaburu jauna zer baita zen digu, esateko gure esku aurrera egin duela, urtero, bai beste eskuetan, gure politika gure zientzialana, gure aberrilana egiten saiatuko gaila eta segituko gaila. Eta berez da gure eskuk egun eta historikoki, ze pasadira urteak sortu zenetik eta zenbait ekintza bultzatu zuenetik, egon dira gizakateak, egon dira mendi ibilaldiak, gero argiztatu direnak, egon dira herri galdeketak. Zein da, ez dakit, mesua mantendu da, aldatu da, zein da gure eskuren mesua gaur egun? Bai, gure esku horretarako zen, ere erabakitzeko eskubidea letzeko eta aldarrikatzez, eta horretan tinko eta irmo girogu eta aurrera ingo dugu. Gauza batzulan dugu, zuke zuen esagoko esate baterako, hori hasierako izan zen, gero mendi argiztapenare egin genuen, Kataluniarrekin batera egin ere, eta etorkizunean gero aldian ere beste gauza batzuk egiten dugu. Eta haien artean bai honetan bai beste Euskal Herriko hainbat bildutako argazkien bidez, halako gizakate moduko zerbait antolatu nahi dugu, edo antolatuko da, aurten, baina ez kate fisikoa egiteko, argazkate modukoa. Zerbait dugu, eta horregatik antolatutako gure kanal honetan, eta egiten honetan, argazki bat nahi dugu, egin zuena, noski, gero argazki horren bidez, beste herri askotako argazkirekin batera, gizakatea edo argazki bat edo Euskal Herri zazpiko gogetxetako gizakate bat. Eta dataren bat daukazu horretarako? Ez, zehazki, bai, kutsu gura bera udaz gero, ingo dela, baina zehazki ez dago horretik pentsatzen zeinetan nola, zehazken hau urte osoko kontua da. Guk ez dugu egiten gauzarik egun bakar batean egiteko, edo burutzeko, urte osoan egiteko baizik, eta batez ere urte osoa eta urteak aurrera ditugula pentsatuta. Hau ez da gau bateko kontua, eta goizagura kontu bat, hau zerako kontu bat da, hau ez da hemen zertzen, hau eta hemen amaituko, hau ez da hemen berin eta bediko egingo, ez hemendik aurrera egin beharko duguna da. Eta orain artekoa nola baloratzen duzue? Bai eskualdean, zein ikuspegi nazionaletik? Bai, orain arte egindakoa, hainbat ekimenetan jendetza hurbildu da, beste batzuetan kosta izan zegoen gehiago, baina guri dagoen ganez, aiara aldean, edo aiara aldea deitzen dugun eskualde honetan, hasi ginen, handean ja orain dela 10 urte baina gure eskurekin batera. Baina 2017an eratu genuen, nik deitu genuen orduan, aiara aldea bat. Elkartzeko, herri egiteko ekimenak edo antolatzeko ekimenak baino, eskualde mailan antolatzeko. Eta justo 2018an hasi ginen horretako jai elkarrandiak antolatzen. Gure esku aiaraldeak jai elkarrandi horiek antolatzen du honetan, kentzak esan duen bezala, hainbat arrazoiengatik. Baina nahi duguna da, Zorpeñako bidea, Oletako landak, eta bertan antolatzen ditugun jai elkarrandia ere, urtero antolatzen duguna, enkarretaratze guzti horiek erabakitzeko eskubidearen alde egin behar den idearen ikur bihurtu nahi dugu.
eta eskualdeko jendearentzat referente bat izatea ole. Zan dugu dagoetiko zeigarrena da aurtengoa. Eta bere helburuak oletan antolatzen dugun jai horretan ditugu. Dugun helburuak egindako urtean zehar eta urtetan zehar egindako bidea ospatzea da, sendotzea bide hori, eta horrean irekitzen den etorkizunean irekitzen denari begiratzea da. Bidea zabaltzen jarraitzeko. Eta honek lotura du, guretzat inburra izan da ere bai Sopeñako bidea. Sopeñako bidea bihurria da, hainbat bihurguneak ditu, gure bidea ere, gure eskuren bidea ere, pues, horrela izango da, baina beti bidean gauden bitartean bidea irekita dago, eta segatuko dugu beti pues, bidea zabaltzen eta sendotzen. Eta, bueno, ekainaren erdialdean ere egin duzu beste ekimen bat, ez? Hitzaldi bat Belandian, Larruazabalgo kutxa artxibategiari buruz, nola baloratzen duzu, eta alde batetik zergatik hitzaldi hori, eta zein eskarmentu atera duzu hitzaldi horretik. Zergatia aipatuko dut, hasieran, gero baloratuko duzu. Aukeratu genuen Belandiako Larruazabalgo kutxa hori, eta horren inguruan nagoen historia aurtengo oleta baino aurreko ekimen baterako, gauza bakar bategatik. Orain dela, posten urte baino gehiago, bueno, nahiko gehiago, Larruazabalgo herrizkak eratu zuten Larruazabal batza. Lehenengo aipamena horri buruz nahiko zarra da, 1200 eta 125 baina orain dela 500 urte erabaki zuten zeukanten usaldioak eta ordenantzetan batu, eta ordenantza horiek eta zeuskaten beste arauak eta paperak eta leku bakar batean gorde elkarrekin beti. Eta horretarako eraiki zuten edo egin zuten Larruazabalgo kutxa. Oso kutxa berezia da, aritz enbor luze bat, 3 metro eta 25 zentimetrokoa, eta bertan gordetzen zituzten. Non dago gordeta? Dago gordeta gotorleku ematen duen eliza batean. Gotorlekua izateko ezen eraiki eliza hori, eta gutxi gora bera eraiki zen eliza hori, erabaki hori, kutxarena erabaki hori hartu zutenean ere. Eta eliza horrek edo eraikin horrek babestu duena izan da kutxa hori. Eta zergatik aukeratu genuen guretzat, hor gertatu zena, hartu, hango biztalek hartu zituzten erabakiak, erabakitze eskubidearen gauzatze argia izan zelako. Orain dela 500 urtekoa. Hori izan zen operatio barrazia. Pero ekintza bera nahiko ondo atera zitzaibun, oso egon zen aditu batek azaldu zigun Larruazabalgo historia. Jose Ignacio Salazar Aretxalde, 2 liburu ditu Larruazabal liburuz. Eta nik uste dut ondo esan dezakegu oso ondo atera zen. Bai, nik ere balorazio aldetik ere oso ona egingo nuke. Jende aldetik eta batez ere hantxe entzun genuenagatik. Argi geratu zen, erabakitzeko eskubidea ez dela gauza berria eta ez dela
gaur egungo gazteok, esaterako, asmatu dugun zerbait, hori beti da nire izan den, gauza bat. Eta hemen, argi ikusten da, arrazoago batzar horretan, erabakitzeko eskubidea gauzatu zutela orain dela 5 urte. Horregatik, ordenantza horietan, hitz bat ere aipatzen da, eta hitz hori da republika. Respublika edo repulsa, eta horrek zerbait esan zuen garaia, eta horrek zerbait esan gaur gure garaia bai. Republika ez da batez ere monarkiaren aurkako ezer, bai, euskin, baina euskaldunek beti buruan eta arduan ere bai, eta gaur bezala, errepublika, herriaren herriaren eskubidea beti kontuan eta oinarrian izan dugula. Erak ez gusten du. Orain dela 5 urte, arrazoago basarretarrek erabakizuten batzar batean, haiek eure buruaren jabe zirela, haiek eure buruaren jabe eta eure bizitzaren jabe zirela, eta ez beti garaian egiten metez ezala, beste batzuen beneko, beste batzuen jo puedo morro izatea. Horregatik, erabakitzeko eskubidea ordukoa zen, baina gaurkoa ere bai, eta etorkizunan ere noski, erabakitzeko eskubidea beti hor egingo da, zeren eta espaiztalik lertzen demokrazioa inon, herria atautzatzen espazio. Eta herria berak atautzatzeko eskubidea espazio. Bueno, uste dut nahiko argi izango dela mezua, holetan, erabakitzeko eskubidea, eta Respublika hori eraikitzeko, borondatea. Orduan, batu nahi duenak, ez dakite oraindik aukera dagoen edo tiketak eskuratzeko eskarian parte hartzeko, edo gunean bertan izango den azken gogun, edo itxiko duzu egun batzuk lehenago, apur bat izteko? Guk erabaki dugu 100 pertsonentzat prestatzea baskaria, salmentan egongo dira, dagoeneko badaude, salmentan tiketak, baina egun horretan bertan, gainaren 30-ean, han lortu daitez. Eta espero dugu egun baino gehiago gara jautea, baina txosna bat ere egongo da, bokatak eta edariak eta posiblea da ere bai, bakoitzak berea eramatea, ze oso leku ederra da zelai baskari bat egiteko. Gure eskuren atletik, eialdeko gure eskuren atletik. Orduan, bakizue, ekainaren 30ean, hitzordu bat daukazue holetako zelaietan.